Gau, eskolaragoaz, bai. Baina erakasle berezi batekin, Ni izango naiz erakaslea! Sudur gorria, hile berdeak, eta siminokerietan aritzeko doain berezia. Pontx Pailazoa Euskal Herrian gaindi ibili da azken aste horietan, Gelara izeneko bere ikusgarriarekin. Gaurkoan, ni izango naiz zuen erakaslea! Harekin, aurrek, klasera joaitea maitatuko dute. Baina Euskal Herrian dakidala, lau lagunok sardina bakalau, bai hoxe! Sardina bakalau, lau! Pontxen gibelean, Joanes Etxebest 18 urteko xaratar gaztea. Beti izan naiz, saltxeroa, giroa sortzen zuena, bai etxeko bazkarietan, afarietan, lagunartean ere. Batzuek telebistan behiratzen zuten rukbia, pilota, futbola, nik ikusten dituen hor, Txirrimerri eta Txibiliton, Birritx eta Porrotx, eta beste pailazo batzu, Charlie Chaplin ere bai, eta txikitatik egin dut, handitan pailazoa izango naiz. 16 urtetan, Joanes aktore bezala ere aritzeko aukera izan du Goazen izeneko telesaila famatuan, hegoaldeko egitura baten laguntzari esker bere ikusgarria muntatu ari izan du. Pertsonaia bihurri honen inguruan egiazko unibertso bat asmatuz. Pailazo izatea ez da bakarrik sudugorria eman eta estenan sartzea, bada hor lanketa bat, azkenean nik pertsonaia bat dut, beraz behar ditu hor sentimenduak adirazi, nire historiak ere zerbait kontatzen du, beraz horren arabera ere behar da zerbait kontatu, transmititu ere bai, eta bada lanketa handia, bada antzerkia, bada dantza, kantua ere bai, beraz janen dut badela zaletasunan nintzentzat ere likua. Azkainen, emanaldiak arrakasta bildu du. Biziki ontsa, biziki erringarria, biziki ontsa egina zen, erringarria. Badira momentu batzu maitatu dituzunak? Zientziak eta musika. Gaur egun lan hortaz ezpada oraindik bizi mundu hortan segitzeko asmoa du Joanesek, Pontx Pailazoa berriz ikusteko aukera izanen dugu, dudarik gabe. Beste bat arte, aio!